zara? Ondo zara? Baina ez galditu hor, naroa? Hor jolastu nahi duzu? Kontuz, Da torre oso luzea. Ai! Ez da bukatu, begira beteta da. Oso ondo. Urez beteta dago, ikusi, ikusi. Valentina, ikusirela. Paperean, Sofia, non dago papera? Non dago papera, Sofia? Paperean. Venga. Ya está, bukatu duzu? Orain denok iztetan dugu, aitorrena. Ez zaude, ez zaitut ikusten.
Gehiago arroxa eguale. Gorri-gorria zaude, eroringo zea. Beidatu zer egitezun, txiki. Zen erea, eskua garbitzen naizea? Oh. Oh. Zeiza jaten.
Non dago platera, hartu. Mira, yo. A ber, zer prestatuko dezu, a ber. Jarri platerean, venga. Ze ondo! Oia izan margotzen? Zoi Klararena da, ez da? Ze kolore nahi duzu nahia? Berdea ba hartu. Ui! Mara, esku hori. Ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Sorgina pirulina erratza gainean, ipurdia zikina, kapela buruan. Sorgina, sorgina, ipurdia zikina, tentela zara zu. Ez
ez harrapatu. Kuku, kuku, bi esku ditugu. Kuku, kuku, bi esku ditugu. Txas, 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 eskuak txaloka. Txis, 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 eskuak itxi. Txas, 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 eskuak txaloka. Txis, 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 eskuak itxi. Sara, zer marraztu duzu? Zer da hori? Zer da hori? Zer esan diazu dala? Trompa? Eta zer animalia da hori? Elefantea eta Lucia zuzera izan margotzen. Elefantea baita? Ze polita, elefante naranja. Ah, bai? Zuk egin dezu hori ia? Ze polita. El ojo no hay que pintar. Ez, paperean. La tiene el ojo el blanco si puede pintar. Pinta un día. Eta zen emargotzen du begian ba. En la mano. Ah, matxo margotzen du begia. Sí. Ah. Eta zuk? No me aborto. Ah, ez duzu margotzen. No, porque soy chiquito. Ah, Porque soy ya. ah. Porque soy chiquita. Porque soy chiquita. Mira. Y yo si quiero, yo un poco un día. Iepa! Wow! Ze handia! Jetxi zu, Aimar? Jetxi? Wow! Wow! Hala! Oso ondo! Telmo, zu animatzea saltoitea? Venga ba! Iepa! Ole! Venga! Animatzen zen, Natale? Bat, bi eta hiru! Ez?
Jane. Bai, zutik baino kontuz, Erori gabe. Zer, Sofia? Zer? Arraina.